Isaias profetaren liburutik. Egun hartan, jaio dogu bat emango die guztien jaunak, mendi hontan herri guztiei. Mendi hontan kenduko du, herri guztien gainean eratua dagoen estalkia. Jende guztiak estaltzen dituen horiala, betiko ondatuko beriotza. Xurtako ditu jaunak aurpegi guztietako legazmankoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna ala dio jaunak. Eta egun hartan esango da, hara gure jainkoa, hau da gu salbatzaile itxaro genuen jaunak, poztu gaitezen eta alaitu salbatu gaituelako, jaunak esanak.
gartute teologanetatik fedea, itxaropena eta maitasuna edo karidadea Jesusek erakutsi digu printzipalena lehenengoa maitasuna dela. Eta fedea oso importantea da. Esan genezake altxor kontina dela Jaungoikoak ematen diguna. Itxaropena ere ezinbestekoa dugu bizitzeko, baina hala ere Jesusek erakutsi digu importantena maitasuna dela. Eta are gehiago, heriotzaren ondoren, hiru hauetatik bakar-bakarra maitasuna egiteko da. Gaur, hain zuzen ere, Bizenta despeditzera etorri gara. Bera, fede sakoneko emakumea izango da. Hemen gure parrokian beti fijo egoten zena, bere fedea ospatzera. Azkeneko urtetan, Perpetueko presidentzien ere, beste ematen ginularik, hantxe egoten zan beti Bizenta. Eta, hori da, hilabete, edo Sabinelekin familiararik ordotxe despeditu ginen azkeneko aldiz, berarekin egoteko elkarrekin errezatzeko aukera izango genuen. Orain, Jaungoikoaren aurrera aiatu dela gure fedeak erakusten digu. Hainbeste maite gaituen aita erruki horren aurrera, eta fedearen bidez ezagutu izan duen Jaungoiko hori, orain arpegiz arpegi ezagutzeko aukera izatea hoxera gure itxaropena. Berak itxarra izaneko zerua orain irabaz dezala, Jaungoikoak eman dezaiola. Hoxera gure gaurko orazioa, gure gaurko otoitza, hori da konfiantza osoz gure Jaungoiko onari eskatzen dioguna. Gure zeruko hartzain onari. Bizenta bere hartaldeko argia goiko hartaldean hartu dezala. Han eduki dezala bere bizitzako egin dituen lan guztien, egin dituen gauza guztien atsedena eduki dezala
Jainko guztizona, bizeta zure zerbitzariaren salamenerako eskaintzen dizugu ugari hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzaileko duenak epai errukitzu argi bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. No.
gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean mandiran gure semedeak, bereziki Bizenta eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu horren, guk guztion betiko bizitzen etxe dezagun, Jakoikoaren Ama Maria Kobatxuarekin, San Jose bere senatarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semedearen bitartez.
Atxaldean denoi, eta eskerrik asko etortzeari. Aurrantza eskutiz bat prestatu, eta, barkatu irakurtzen dute ez bat bergerutzen. Baina, ya yo era bastante como una magdalena, así que no acabo de hacer nada. Pues, ahí. Atxaldean eguna, edo egun, ez dakit erdoik zentzazio duen. Emozio da gaurko egun, gurea, pentsatzen aurpegiten argi ikustea da, inoan ere ikusten bat ekartu da. Gaurkoan, gure baino bisita honiko dauzkazu. Ez dauzkazaren pintatu gabe, azka fundamentuen eskala. Baina ez da inportaduna. Zuek jagoan nire bat egin prestioz da, eta hori nahi batak egiten gezu. Gainean, hainbeste kontatizena seinale osununa da. Bizitza ditzean biak zeutak, gauzak uste baino behar dituzuna da baina. Lehenbiziko ezki atikin, errazkinen hasi, laguntzatu paseito hori batean. Arren berezkon, eta gure supregeto, eta beten bukatu duzu zure bihatzia. Atzoatzen posten azkeneko fase hori exactamente, eta bestean motoretzaren bezala nolaz. Zure ordaina bisitatzea egin ginen, zu janberak entzinela jakin behar. Telefonoa hartzeko, erdi hasi zion, eta ez bakarrik zerezik. Baina, botzen pentsatuz, momentu horiek izan zela esan dezakegu. Zeko txeminen daue, zukin izan dago examen muzik batea gaireko izatezio. Eta eske, nola aztu, geltzik eoikenetzen emakume hori. Mileta bat lan inearetan, gozet sekula utziko etzizuna, begi joak edo zintokikan buruzituna. Nola aztu, udako atxalde dutze hori. Terrazan, mangile baten gaien, domino jorazten, eta elkarrekin beredazen kontra ginen bitarpe. Baina gauza horren beste itzen duten euria hasi, eta bi mangilea agampen bezala atzen ginoen. Nola aztu zure lagunekin katatan jorazten pasatako atxamatu duzik. Zuk erakutsi zenean katatan jorazten, eta zuizan zer joku hau hainbeste gustatzeko arrazatea. Baita ikutila izateko are, baina, malu bat ez da inez ez dut. Eta beste momentu zurekin. Lan baten aminen elkarrekin azkenekoz, eta tontuan egiten jarri zelai izinion barraz beti bat konotzea uste. Mine iken behorak zuetakizunen beti. Azkenik bat edezun lagunan dezenpitzea dena jauztei. Baina beste alde horren ikusi behar da. Zutaz betiko batuko da, gure pilare fundamentaletako bat zentzea. Eta, askoz gehiago luzatu gabe, apezan zegoen superan dutena martxatutan, jaizo dago asko, azkeneko musu baten bateiz. Aio, ongi izan, eta zain dena izan den toki.
Jaiko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu